Epa lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalea eta gaurko honetan bataila berezi bat dakarkizuet eta bideoari izena jarri diogu Shingeki no erraldoi eta erraldoiak izango dira titanak eta gu izango gara titanen kontra borrokatuko dugu gizaki armada. Horretarako eurek izango dituzte emeretzi erraldoi eta gu eta horko kaudillo bat izan ditugu erraldoia bakarrik. Erraldoiak bakarrik jarri, beraz horko kaudillo bat eta emeretzi erraldoi. Eta gure armada badago esatuta alabardari ez, flagelante ez, ballesteros eta kainoiz principios, alabardeak dira handiak diren etxaien kontra eraginkorrak, baina hala ere erraldoiak dira eta horregatik jarri ditugu flagelante batzuk hauek behintzat ez dutelako iesik egingo eta izena dute ejerzito bat eta atxerago jarriko ditugu ballesteruak ere apur bat minekin desaten eta kainoiak aldugu moduan sakabanatutak bere ejerzitari aurre egiteko eta gure komandanteak asunetan artxielektorea morala eta emateko beraz hasiko gara bataila eta kainoiak esi beharko litzateke laizter tiroak botatzen, hemen ikusiko zuen moduan Shingeki no erraldoiak prestatzen hasi garaia da jadanik orduan hemen beste argazkitxo bat gero miniaturan jarri ahal izateko alabardariekin eta txan flagelanteak ikus daitezen eta taktika hemen digona izango da oso defentsiboa eta zira tiroak eta egiten ohikoa denez erraldoiak helduko dira, baina batzuk mintzen baditugu behintzat positibo izango da eta generala hiltzen badugu ere bai laizter ikusiko dugu erraldoiak egingo duten lan eta nora erraldoi hori lurrera jauz egin den kainoika den erruz eta hemen erraldoien karga eta hauek saiatuko gara laguntzen eta hemen kainoia jarraituko dute beharko lukete tiro egiten eta eta flagelanteak bidalituko ditugu borrokara ez duten ez egingo garrantzitsuak izango direlako eta generali emango dugu beraztitzeko aholkuak hemen jarringo dugu fokus eta hori titanak hiltzeko gerlari asko behar liratzek hemen elitea ediko ditugu horra adibidez eta hori jarraitzea tiroak botatzen eta hau iratireko aukerarik daukaten arladariak ere berri zitziltzen ari dira
Hor erraldoi bat hilda, zuek jarraitorra. Eta zuek onantza eta zuek ere lagundu erraldoi honen kontra. Eserekin diote. Eta flagelante bi unitate bakarrik falta dira. Eta hemen diar dute bere erraldoiaren kontra ies egiten, hauek ez duten ies egingo azken arte borrokatuko dira. Armada ia guztia galdu dugu esan daiteke kasu honetan. Shingeki no erraldoia zuek mi egiten diozun edo ez. Hor jautxe eginda. Bueno, orduan itxoliko gara. Eta joango erraldoi honen kontra. Horri egin dute. Zeren erraldoi honen kontra. Hori asko hil dira golpe baten bidez. Joango gara kaudilloaren kontra beldurrik ez balego moduan, modu sinematografiko batean. Eta ziurazki guztiak hil egingo dira. Hau da Shingeki no erraldoi. Eta horren guazen emaitzak ikustera. Taitanak hiltzeare jokuan oso zaila da, ikusi duzuen moduan, bakarrik bi titan hil ditugu kasu honetan. Titan batzuk nivelez igo dira, batez ere titan hau. Eta hau ez dakiz zergaitik ez, gehiago hil dituelako. Nahiko minduta utzi diegu, flagelanteak indute lanik onena bi titan hiltzen. Bataia hau izan da pur bat, Shingeki no Kyojin ni egiteko omenaldi txo baten modukoa, eta espero du gustokoa izan duzuela, eta hurrengoan gehiago. Agur.